Kaixo guztioi, hemen gaude berriro Asto podcastean, gure 6. atala, ni Salim naiz. Ni Izaro. Eta hemen daukagu gure zer. Gure langileak. Bai. Gari eta Nerea, beti bezala. Kaixo. Zelan ondo? Bai, Bai, oso ondo. Nuen pasaden kapituloa eta oso ondo. hemen daude frogak. Ez que ni oso pozik nago. Nerea badauka... Balmaseda en el Cora. Bai, Balmaseda, hor, bihotzean. Ondo, gustatzen zaitago. Zuek zera? Ondo. Bai, Aurkezle bezala ondo? Bai, ondo. Hemendik gustatzen zaigu gure posizioa, ez dakit. Desberdina da. Zuen autoritatea, ezta? Bai. Bueno, badakizu zer egingo dugun orain, ez? Astorritmoa. Goazen astorritmoa jakeatzera. Vale, astorritmoa jakeatuko dugu gaur, TikToken 2 bideo ikusi ditut eta erakutsiko dizkizuet. Vale? A ver. Salim, ikusten duzu ondo? Ez. Vale, a ver. Vale, hau da Bilbon eta da Boliviako dantza tipiko bat. Inauteretan egiten dena. Bai. Bueno, hobeto saldo aldeko Izaro, zegoen zen Bolivian. Justo, pasaren urtean egon nintzen, eta justo inauterietan egon nintzen Bolivian, eta herri batean egon ziren, ez dakit, inauteriak ospatzen edo, eta hori ikusi nuen, maskaletik joaten dira, haien jantzi tradizionalekin, dantzatzen, eta justo agertzen den bideoa Bilbon dela, harritzen nau, baina onera, ikustea nola haiek haien tradizioak eta haien kultura mantentzen duten, eta bazkenean hemen badaude zeo zergatik izango da, eta hori, harritzen nau da posten nau bere tradizio horiek mantentzea. Hombre, beste kultura gurerien ikustea ondo dago. Gainera gustatzen zait ikustea beste kulturen, jendea daukan beste kultura, arro egotea bere kultura erakustea eta ez lotxatzea. Bai, eta ondo dago ikustea adierazteko beste modu batzuk ez direnak gure ohiko aurreskua edo olakoren bat. Niri animatuagoak iruditzen zaizkit horiek, egia esan. Eta gero be bai, kuriositatea edo ikusi nuenean, badakizuen orden Lina. Lina Zaidi. Bai. Da Marrokoseko neska bat da. Orain uste dut, hemen bizi, ez dakit non bizi den, Madril, hemen ez, bai, Madril. Bera jaio da Madrilen eta Madrilekoa da, baina gurasoak Eta berak egon da igotzen eguneroko bat Ramadani buruz hitz egiten. Osea, dia 1 Ramadan, eta holan. Eta, ikusi nuen erakutsiko dizuet. ¡Hombre! Acompañadme al Day 1 Ramadan. Día 1 de Ramadán para los no bilingües. Porque sí, nena. Ha empezado ese mes en el que la gente piensa que nos morimos de Y hambre. aquí estoy yo para transmitiros mi humilde experiencia. ¿Esto es a estas horas? Son las 7 que tengo yo. ¿Qué va? A todo esto son las 6 de la mañana y toca levantarse para comer y empezar el ayuno. Y evidentemente el primer rezo del día. Aunque no sé cómo siempre nos quedamos hablando. Se nos olvidan las horas que son. Me volví a dormir. Y es que, amores, no tenía nada productivo que hacer. Me estoy desintoxicando un poco de mi carrera después de todo. Y el día tampoco acompañaba. Digamos que me puse a ordenar la habitación. Y de paso un poco de masoquismo y oler comida. Y antes de lo que canta un camello, solo quedaba 1 hora para comer. Así que nos ponemos a preparar la mesa. Lo que voy a hacer en esta serie de vídeos de Ramadán va a ser soltar una curiosidad en cada vídeo. Y para hoy, básico. ¿Qué es el Ramadán? Pues es un mes sagrado para los musulmanes en el que ayunamos durante las horas de sol. Ni comida ni agua. Pero vamos, también allá. Es un mes de paz, reflexión, oración y caridad. Y a mí me flipa. Alhamdulillah por esta mesa que tenemos. Y din, es hora de romper el ayuno. También es un mes muy familiar. Por suerte, por desgracia. En fin, el payaso de mi hermano. El rezo de la puesta de sol lo rezamos todos juntos. Y entre rezo y tiro porque me toca. Le diré a mi madre que os pase la receta. Y como no, también es el mes del Corán. Leo mis páginas diarias, un rulito más y ya, ¿vale? Ya limpiamos los dientes, límpiatelos tú también, guarro. Y ale, Ramadán Mubarak. Hasta mañana. Pentsatzen dudana, zu hemen egotea eta beste herrialdeetako pertsonak, haien kulturak erakustea bideo batetik, guai dago. Bai. Ni adibidez, Ramadan egon zen, hasi zen martxoan, eta, nola saldu dut pizka bat horrela gainetik zer de Ramadan. Badaude pertsonak erligiora gehiago eramaten dutela, beste batzuk kulturara eramaten dutela, ni nire etxean adibidez, Ramadan erabiltzen dugu, familia artean elkar banatzeko edo ez dakit nola esan,
Izaten da hilabete bat, oso familiarra, eta guztien artean egoten gara egunero, hitz egiten, azkenean ere bai erabiltzen da, kontzientzia, a ber, hau ez da del todo cierto, baina familia batzuetan erabiltzen da kontzientziateko badaudela familiak ez daukatela zerbait jateko edo tal, bere empatia erabiltzen duzu hilabete horretan. Eta ez dakit zer gehiago, bai, ondo Lin adibidez ezagutzen dut eta egiten du horrelako bideoak oso interesgarriak eta normalizatzen du beste kulturak gurekin egotea, zeren guztiok daukagu auzokide bat edo norbaitek beste kulturakoa izan da eta ez dakigu zer egiten duen bere etxean eta Lina egiten duena normalizatu edo humanizatzen du. Bai, aipatu duzuna, familian egotea eta hori bada hemen ohikoagoa den edo tradizioari jarraituz gabonetan batzea familiarekin. Gabonetan badaude oso data markatuak eta hor jendea batzen da familiarekin, naiz eta behar bada ez dituzun ikusi aspaldi eta hor komentatu duzuna. Quieras o no quieras. Batzen zara eta mondua. Helburua berdina da. Osea, kultura desberdina, baina helburua berdina da. Eta askotan hori kritikatzen da asko. Eta ez gara izaten kontziente, en el fondo del todo, berdina dela. Guztia berdina da. Es que gainera esaten dute, es que los musulmanes hacen Ramadán porque son muy católicos, o sea, porque son muy religiosos. Eta gu? Gabonak, Aste Santua... Urtean dauden jai guztiak, adibidez, herriko jaiak. Herriko jaiak es el santo del pueblo. San Miguel, San Pedro... San Severino... San Severino, por favor. Hori ere bada, aurreko podcastean komentatu genuen, zer nolako herentzia jaso dugun, horretan eragin handi izan du diktadurak ere, data horiek markatzean edo tradizio hori markatzean. Bueno, Balman daukazu ez super data garrantzitsu bat laster. Bai, La Semana Santa de Balmaseda. Bai, oso famatua. Da pixka bat, ez dakit berdina den edo ez, zeren Ramadana da familia bideratuta eta Balmasedako Aste Santua badago jendea oso, religioarekin fanatikoa eta baina badaude beste pertsona batzuk, agian bakarrik zeren bere gurasoak atera ziren en las procesiones, haiek ere bai. Es un poco heavy. Es que ze punturaino jarraitu behar duzu zure familiarrek edo zure ez dakit egin dutena. Osa, me refiero, nire amamaren etxean ezin duzu bota un me cago en Dios, eta ulertzen dut, baina nire etxean bai, osea, nire amari hori berdin zaio. Orduan, te quiero decir, osea, ze puntura arte jarraitu behar dugu. Es que justo hori, Aste Santua es algo que, no sé, osea, asko harritzen dago horrek Balmasedan, Balmaseda herri moduan, zenbateraino jendeak involukratzen den, es que de verdad, o sea, asko harritzen dago. Beste alde batetik ikusita oso polita iruditzen zait ikustea herri osoa zerbait egiten. Baina zerbait egiten, baina egiten besta gauza bat, por favor. Bai, baina hori beste kontu bat da. Baina nik ikusten dut herri osoa... Un concierto solidario edo, zakit. Bai, baina... Gaur, Kristo, oinutzik... A ver. Como tal o nada. Baina gaia behar bada. Jarrera edo egiten duten esfortzu hori, bai, komunitate osoak egiten duena, bien. Pero... A ber, Balmasedakoak beti esan dugu, sekta bat garela, eta sekta bat bagara da gauza hori esker. Egiten dugu gauza bat eta herri osoa guztiok batera egiten dugu, adibidez egon dira hilabete bat ensaiatzen eta geratzen dira adibidez. Baina bertan parte hartzen duten iaia gehiengoa ez da fededuna, ezta? Ez, eta transmititzen duten mezua azkenean, osea, zergatik orduan egiten dute, edo egiten duzu ez dakit parte hartzen duzu, baina, osea, transmititzen duten mezua... Ez, nik ez dut parte hartzen. No sé, azken finean transmititzen dena, no sé. Es que hori egiten duzu eres como más de Balmaseda. Ya, eso es balmasedanísimo, plus. En plan, el sello. Bai, pasaporte, ok. A ver, bueno, parte hartzen du enkarterriko beste jende batzuk ere bai, ez dira bakarrik Balmasedakoak. Pasaren urteko... Baina horiek igual fededunak dira, oza, Balmaseda sartzeko hori egitera, tienen que ser. Agian, agian ere bai familiarekin erlazionatuta. Ez que gainera, hor egiten duten movida horietan, ez nazagon, baina
Tú, que se pegan, en serio. O sea, a ver, benetan, o sea, a ver. Tú. Zergatik galdetzen dira zuriri. A ver, Oinu txiki gotzen dira, ¿no? Oinu txiki gotzen dira Claro. kolitzara, o no hacen eso ya. Penitencia esaten duzu. Pero, como se llama, no sé. Bai, gotzen, Ez dakit. Bai, está, a ver, bai, mira que sí. Bai. Pues, Bai. ojo, Sandaliekin nire ustez, Nahi dut sufritzea, egingo dut balmaseako aste santua. Así, Ba, ez da- a ver. masokaz. Beitu, nik baditut lagunak egiten dutela, bai penitentzia. Edukiko ditugu pilo bat jeite. Edukiko ditugu pilo bat jeite. Zuek agian ez, baina nik bai. Balmasaka izan da, ba. Baina... Saco de no sé. Kaletik, así. Buscarme piso en zaila. Ja. Baina, el caso, que baditut lagunak, bai penitentzian, bai aste santuan hartzen dutela parte, eta gehienak ez dira fededunak egiten dute, pues, nik ulertzen dut adibidez nire lagun bat, badekola liburu bat, pues bere aitite, bere amama, bere argazkiak atera zirela aste santuan, eta berare bai, pues egin nahi, nik ez nahi zor sartzen. Baina fededunak izate, nire ustez gehienak edo 80 Gehiengo bat, ez da. Baina, claro, arriskoa da hori, pues, transmititzen den mezu hori. Keltzen denean aste santua balmasedan, ekarriko ditugu argazki batzuk, a ver, zer ikusi duzu. Ja, torna urtea. Bueno. Horrengo kapituloan igual ya ikusi dugu balmaseako aste santua. Hombre. Me vais a ver crucificado a mí. Cago eso. Bueno, orain gari berriro. Bai, hori da. Pasaren kapituluak bezala. Argi geratu zaigu, nahiko kultura ez fededuna behar bada, baina bai fedeak oso markatutakoa dugula. Eta badirela kulturan eragiten duten beste aldagai asko, ere, komentatu ez ditugunak behar bada, deigarrienak direlako gure inguruan, ba hori, fedeak markatutakoak. Baina guk gaurko programarako ekarri nahi izan dugu, ba hori, kulturaniztasunarekin lotutako zenbait gai. Baina atera behar duzu ipurditik Egia da. kartelitoa. Badakigu zer jartzen duen, baina... Ea zer dakarren. Kulturaniztasuna. Oh! Sorpresa. Eta, bueno, a ver, kontatu gari. Bai, bueno, ba hori esan dudana. Kulturaniztasunarekin lotutako hitzaldi batean egon ginela, eta horko elkarrizketa ekarri dizuegu. Hori da. Sartu bideoa. Bueno, kaixo, gaur etorri gara Sodupeko Geltokizar kulturgunera, Bidaide liburuaren aurkezpenera. Hain zuzen ere, iruditu zitzaigulako interesgarria podcastean jorratuko genuelako kulturaniztasuna eta Bidaide liburuzkako horri buruz hitz egiten du, nazio eraikuntzan zer nolako paper duen, eta horretara etorri gara. Solasaldiaren mamiara joz, nola egin daitekeen datozenen etorkizuna proiektatu edo nola egin dezakegun ez bakarrik datorren belaunaldi horri edo datorren pertsona horri hemengo kulturaren edo hizkuntza arazoaren karga guztia bota, baizik eta etorkizunera begira ere nola egin dezakegun pertsona horren integrazioa benetan lortzeko. Bai, nik uste bereziki, euskeraz ari garela, lehen ere aipatu dugu ez, ezin zaiola berdina eskatu heldu berria denari edo hemen urte asko daramatzanari eta adibidez seme-alabaek euskera ikasteko hautua egitea bera ere, bada ja pauso bat, nik uste txaletzuko edo begionez ikusiko genukeena. Eta gero ere, nik uste dut dagoela debate bat, lehenengo, bigarren, hirugarren belaunaldiko etorkinen inguruan, ez? Zuk lehen aipatu duzu, aitita mamak, ez dakit, Extremadura edo, no? Bai, eta Palentziatik. Hori da, nik ere daukate aitite bate bere garaian lanera Espainiatik etorri zena, eta nik ez dut nire burua perzibitzen hirugarren belaunaldiko etorkin bezala, baina kontrara uste dut arrasarenak ere badaukala kutsu bat,
bigarren, hirugarren belaunaldiko etorkin horiez hitz egiteko. Osea, zalantza daukat apur bat terminologia horrekin, oso ulertzen dut arrazak eragiten duela bazterketa segregazio hori betikotzea belaunaldiak bera joan ala, baina bueno. Nik uste dut asmatu beharko dugula kulturarteko tasunaren eredu batean, batetik euskara ardatz izango duena, eta beraz euskara bizia eta eztabaidazina izango dena, baina beste hizkuntzatekin eta ja ez soilik erderarekin, baizik eta hainbat erderekin elkar biziz, erlijioaren kontua ere badago, laikotasunean oinarrituko den kultura eredu bat, ez dakit, askatasun erlijiosoak, ez dakit nola, diseinatu da ere egingo duena, eta kulturarekin ere bai, berdina gertatuko da, ez gaur eguneko euskal kultura, ez da orain dela 500 urteko kulturaren berdina. Kultura ez da definizioz proiektu itxi bat, etengabeko eraldaketan doazen zera gisa ulertzen ditut, eta beraz trikitiza edo alboka esportatuak diren bezala, edo euskal dantzetan txapeloa dantzatzen den bezala, dela berez jatorriz kante irlandez bat, nik uste dut horrela ere joango dela euskal kultura moldatzen, eta joango garela dantza berriak, jaki berriak, ohitura berriak gure egiten ere bai. Orduan izango litzateke apur bat ez nahaste arraro edo horrelakoak egitea kulturen artean, baina bai batek besteari leku haustea eta bai horretan parte hartzea. Bai, ulertzea, errealitate berriak gu ere mugiarazten gaituela eta goera errealitate eszenario berri batzuetarantz joko dugula. Horretan behar bada tradizioa izan daiteke apur bat pausu hori ematera, ez dakit, mugatzen gaituena edo ez diguna uzten behar bada kulturaren alde egiten. Oraindik ikusten da alardearekin, talka eta erresistentzia dauden, ikusiko dugu ere nola lortzen dugun zer garatzea eta zer ez. Bai, kulturaren esparruan. Eskerrik asko Gari bideoagatik. Bai. Oso interesgarria. Bai, espero dut hori, zuen interesekoa izana eta publikoarena ere. Ondorioztatzeko bideo bat da, bai, ezta? Azkenean hor dago, ez dakit, eztabaida handi bat, sortzen da beti eztabaida handi bat. Apur bat arriskutsua igual esango nuke, porque hay depende cada uno, baina bueno, hori, pentsateko beste gai bat. Kulturan iztasunaren inguruan. Pues nada. Bueno, guaz. Zuei baso azte, ezta? Eskerrik asko ekipo. Zuei. Agur. Bueno, eta orain ja eskemak apurtuko ditugu. Bai. 5 kapitulu hauek izan dira ia egitura aldetik berdinak, eta 6. kapitulu honetan badaukagu atal berri bat. Atal berri bat. Eta horretarako noreto dira gurekin. Ai, noa. Kaixo. Nominago berri ere. Zenbat ordaindu duzu, hemen egoteko? Hori ez duzu jakin behar. Bakarrik dakite kameret eta atzeko parte horretan. Ondo. Kotizan. Bai. Hori, sortu dugula atal berri bat eta Ainoa salduko du pixka bat. Bai, bueno, dakizuenez, gonbidatua izan nintzen podcastean taldeari buruz hitz egiteko, eta, apur bat aurreko kapituluak ikusita eta etxean gozo nengoenean memoriaren kapitula ikusita gero, apur bat musika lotuko dugu eta enkarterrien edo eskualdean egon diren musika taldeen, musika taldeekin zehoza sortuko dugu. Sorpresatzoren bat edo sortuko dugu horrekin, orduan apur bat egon diren taldeak eta zuek adibidez ezagutzen dituzue enkarterrietan duela 20 urte egon ziren taldeak. Izenen bat esateko gai zarete. 21 urte ditu. 15.
Ez, bueno, nik esan aldut Odolas Blai, Bai. baina Bueno, justo... vale, zeo zer da, sí. ezagunak izan ziren, baina esaten badizu eta adibidez no compli, ez, No idea. Salimek egiten duelan. Me suena. Nire ikaslek egiten duten bezala, badakizu eta... ez dakizu, ez da, ez. Bueno, horiek ezagutzeko edo, elkartu naiz, orain momentuan eskualdean musika bultzatzen duten bi elkartetako hainbat lagunekin edo parteaiekin, eta beraiek kontatuko digute apur bat gehiago zeo zer, hori, talde horietaz eta egon diren talde horiei buruz. Beraz, ikusi nahi baduzue, Bai. adi, intro bideoa. Kaixo, arratsaldeon, gaur Zaramillon gaude, Gaizka eta Jonen lokalean gaude, eta gaurkoan musikari buruz hitz egingo dugu. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zuek bazarete talde baten partaide, ezta? Bai. Zein da zuen taldea? Lax. Lax taldea. Bai. Eta seguru nago taldea baino lehen beste asko izan dituzuela, ezta? Beste, bai. Bueno, ni bilinaz Artxaken, Detroiten, Zer izan zen nire lehenengo taldea, Samat, Kilometro 11, Atlantidan sakatu egon naiz baita, 1000 taldetan ebienaz. Ni bakarrik bitan. Ostabe eta patxan. Oso ondo. Sin más. Eta gehienak eskualdean sortuak, ezta? Enkarterrin bertan. Bai, gehienak. Bai. Baina behiratzen dugu apur bat atzera, duela hainbat urte egon ziren taldei buruz edo hitz egiten badugu, referenterik edo badaukazue? Jo, Zaramillon pila bat eta zupen baita, ez? Bueno, bai, a ver, justo orain Lax dekin egiten duguna bestiak eta hori, esango nuke whisky vino, ez? Bai, izan da gure referente. Gainera Enigo eta bintzen da hemendik ere. Bai, Poca Freska baita, ez? Bai, karo, gure hasieran bai. Bueno, diska bat aterako dugu, hemen gaude izenekoa. Bai. Hemen gaude gu hemen gaudela Enkarterriko taldei esker esan nahi du, ez? Bai, talde batzuk aipatzen ditugu abestia. Bai, Última Alternativa, Whisky Vino, Pota Freska... Eske Pota Freska barkatu, bada zenbat garren urtekoa, sortu zen 80... garren hamarkada bukaeran hasi ziren, eta 80 garren hamarkada hasieran bukatu, Markel eta biok jaio ginenean. Bueno, Sodupen ere guazi ginen tokian entzaiatzen, gure lokalean, ere bazeuden talde batzuk, adibidez Orilleros, Sinigami, Han, eta gutxikita joten ginen haien entxeguetara, haien ikustera. Bai, muntxun ere. Zenbat urterekin joaten zineten? Esango nuke 16, 15, abilan hasieran, baina bai. Ostras, Urte horiek, bai. oso gazte. Bai. Orain, esaten badizut, 16 urteko gazte bati, Enkarterriko 16 urteko gazte bati, hor egoteko aukera edo duela, zer uste duzu egingo zukeela. Joango zela, ala ez? Bizarrapen moduan Bueno, ja. no es... Hombre, egongo dira hortik ere horrelako musika entzuten edo bizitzen duten gazteek ere, ez? Ziurazko Osabaren bate bat bat. dagoela, Bai. Osabaren bat izango dute edo, agian Ja, beraien bai. aita edo, ez? Bai. Izan daiteke egotea Bai. hor... Agian ere gaur egungo musikagatik edo, agian ez dut zituzte horrelako eremuak ezagutzen edo egoera horietan egon eta agian da ikustea. Bertan egotea, bizitzea eta ostras. Eta Enkarterrin egoera ezberdina baita, musikarekiko... Bai, ez? Bai, nik esango nuke baietz. Vale. Ni hasi nintzenean adibidez, ostiralero kontzertuak zeuden Jaitxun, esate baterako. Bai. Badaude kontzertuak Enkarterrin, baino... Bai, hori galetuko nizuen. Adibidez, badago egun espaziorik eskualdean Enkarterrin gure musika edo sortzen dugun hori erakusteko edo ekoizteko lekurik badago horretarako? Badago baino gutxi, ez? Bai. Badago musikadero... Bai, kontzertuak egiten dituztela, ostiraletan. Hilean behin. Bai. Bai, ostiraletan izaten da, ez? Ostiraletan, bai. Gero badago Zurpeko herriko taberna eta Balmaseako herriko taberna. Bai, baita. baina tabernaz aparte ez dago toki bat. Hori da, orek... Desakezu, kaixo, Zaiako oreka adibidez ez dago. Zurpeko Jaitxu, bueno, orain el bar. Bai.
ez da. Ez dakit, Argullon ere jo izan dugu eta ez dute kontzerturik egiten Ja, dagoeneko. Dei egiten diegu enkarterriko toki guztiei musikariei lekua emateko. Hori da. Jaiak, bebai, ez da, jaietan, bebai, batzuetan jai bai. batzordeekin hitz egin da, aukera ematen dute, ez? Jaietan jotzeko Zaratxorrok edo... egiteko asmoa badugu baita. Eskuratzeko. Festivalak eta... Zera, txo musika elkartea egin berri dugu. Jaurlaritzan alta eman dugu, eta, bueno, erantzuna bizai gaude, Zaratxorrok. Claro, hori beste bat da. Nahi dugu hori, gure inguruko taldeak aurrera bultzatzea, eta baten batean... Eta baita kultura, ez? Bai, baina hori, zure musika plazaratzeko aukera esatea, Hori da. nahi duzun momentuan eta tokian hitz egin da, baina bai, aukera hori egotea. Horretarako ere askotan dirua behar da, diruz babestua egonez, agian udalek edo zeo zer egin alko zuten horrekin, edo bueno, ez dugu esango nork, baina nork prest badago hortik laguntzeko, Eta berez jendea animatzea, Bai. Egin adozu kontzertu bat eta sarrera baino laguntza bat kobratzea. Bai. Hortik aurrera. La voluntad, ez? Borondatea egongo laguntza moduan, ez? Gero berriro horrelako ekintzak egiteko eta bai. Eta jendea parte hartu. Azkenean, giro polita izaten da. Bale, bestetik, zuek, komentatu dugu ja, hainbat talde izan dituzuela, egun ere musikariak zaretela eta horretan zabiltzatela, ez, disko berri bat sortuz eta. Zuek aprobetxatzen duzuen musika zerbait edo pentsatzen duzuena aldarrikatzeko edo elkartzen zareten ben lokalean eta musika baino duzue sortzen. Osea, zuek uste duzue erraminta botoretsu bat dela uste duzuena edo aldarrikatzeko? Izan beharko litzateke. Bai. Gu erabiltzen dugu, ez? Gu saiatzen gara. Gure kasuan esango nuke, biak. Ondo pasatzeko, disfrutatzen dugu, gure artean oso ondo pasatzen dugu, baina ere, esan nahi ditugun gauzak esateko. Eta baita, behar bada besti guztiak, ez? Baina gehienak zer esan bat daukate, ez? Adibidez, gure diskan, hori hemen gaudea bestia gote duguna, ez? Karterriko taldeetaz hitz egiten dugu. Gero aterako beste besti bat, enkarterri bere osotasunean azaltzen duena, ez? Hori, Salcedoaren gatoz, eta gero, ez dakit, gehienak, ez? Sua, rola, guztiak dagoete zer esan bat. Politikoki... Beraz, badakizu. Geratzen denean, entzun. Hori da, politikoki saiatzen gara baita, ez? Erantzukizun bat ematen, eta, bueno... Garrantzitsua da. Azkenean, nik uste bai, agian horri esker ere gazteei hurbil gaitezkeela apur bat gehiago, ez? Igual beraiek ohituta daude gaur egun kontsumitzen duten musika horretan, mezurik ez jasotzera, edo, bueno, batzuetan mezuak agian ez dira. Ez, oso, esaten da bezala, son como mensajes vacíos, ez? Orduan, igual, errastasuna edo lortu dezakegu igual gehiago hurbiltzea aldarrikapen bat eginez, identifikatuta sentitzeko edo, ez? Rock'n'rollaren bitartez gure target hori ez dela gazteria gaur egun. Gure targeta da gure deinetik gora. Eta askoz gora, hori da. Baina gazteen bat baldin badago eskualdean bai. bide horretatik joan nahi duena. Hori, bai, ez da. Ondo, jodegugatik primeran. Zuek hasi zineten oso gazte zinetenean, niko goratzen dut zer ikusten egon nintzenean duela ez dakiz zenbat urte. Lehenengo kontzertua izan zen 2007an, 13 urterekin. Eta zer esango zeniokete egun gazte horiei edo musika sortzen hasi nahi duten gazte horiei? Gehiago entzaiatu. Gomendioren bat edo. Disfrutatu. Batez ere hori, ez? Azkenean, momentu bat daude, baina ere txarrak. Azkenean pertsonen arteko harremanak dira eta batzuetan bizitzan bezala bere gauzak ditu, baina batez ere disfrutatzea eta jarraitzea hortik. Hemen tokia dagoela baita musika egiten hasteko eta prest gaudela bai laguntzeko, ez? Hori. Zuek ikusi duzue. Bai, guretzat kriston laguntza izan zarete.
Así que, vale, primeran, bueno, eskerrik asko, urrengo batean ikusiko dugu elkar seguru, kontzerturen baten, ikusi duzue, beraiek hasi zirela eskualdean egondako beste hainbat talde referente hartuta, eta, bueno, gazte bezala zuek ere, hauek referente moduan hartu aldituzue, aria inoiz ez dadin eten, ez da? Referente... Baina, bueno, zera zerbaitzat. Orduan, berrik esaten zuen moduan, ez da dilaria eten. Agur! Bueno, ikusi duzuenez, enkarterri musika egitea, nahiz eta batzuetan ematen duen saia dela, ikusi duzue, duela urte asko, batzuek hasia jarri zutela, eta egun, kriston lorategi handia daukagula, eta, bueno, horretan jarraituko dutela, eta gazteok ere, parte hartu beharko duzuela horretan, lekukoa hartu beharko duzuela bai, eta, hori askotan komentatu duzuen ez, memoriarekin eta musika bidez ere gauza asko aldarrikatu aldirela, eta... Transmititzeko bide hona da, ez da? Hori da. Bai. Oso ondo, Inoa. Hemen izango zaitugu tarteka batzuetan, así que oitu bere aurpegira. Eta hori, zer gehiago. Bale, eskerrik asko. Eskerrik asko. Hala, Agur. Bueno, listo, zigarren atala bukatu dugu, ja. Bai, nire ustez gai potentea, ez da? Bai, edukiko dugu hate pizka bat, Gai potentea, bai. Gaurko atala interesgarria izan dabe, bai. Eta, bueno, gai honek ematen du, ez dakit, beste 3 edo 4 atal gehiago egiteko. Igarago pensatzen eta benetan, aurkitzen baduzue... Salin beldurarekin multatuko da orain etxera, ia beraz. Laguntza berri izango du. Pues nada, bai. hau izan da dena. Así que beti bezala, zer? Aztoak izan. Hala, agur. Agur.